Bortzirietako guztion bizipoza, bai, bizipoza proiektuko beste elkarte bat gaur gurekin. Bortzirietako guztiok taldea behar bereziak dituzten umeek beharrak etxetik ahalik eta hurbilen jasotzea eskatzen dutena. Eta zuek ere mezuak idatzi ditzakezu, 600-44-5-6. Enaitzek 12 urte ditu eta garun palariziarekin jaio zen. Geroztik terapia behar izaten du egunero, eta Bortzirietako guztiok taldeari esker ez dauka egunero Iruñara joan beharrik. Gurekin dira amasemeak, Nagore eta Enaitz. Aupa! Aupa, bikote! Ongi etorri! Ongi etorri! Urbilduko gara pixka bat, ez? Bai? Tira? Zeren? Kaixo? Kaixo, Enaitz? Enaitz, arratsaldeon! Zuri kaso. Ei, ongi etorri, Zer moduz, Enaitz? Ondo? Gustora zaube telebistan? Bai, bueno. Bueno, haze bidaia. Nagore, esan diguzue, asko gustatzen zaiola hurbiltzea, kaso egitea, hitz egitea. Izugarri pila, bai. Berari kaso egitea hori da, berari gehien gustatzen zaien gauzetako bat. Eta hori, Enaitz, guri esan digutezu oso mutiko alaia zarela, eta zoriontxua, energia positibo pila bat daukala. Bai, txiki-txikitatik ja inkubagailuan zegonetik errantziguten ja indartxo heldu zela eta bizitzeko indar horrekin heldu zela. Zenbat urte ditu, Enaitzek? Pues orain momentu honetan ditu 12 eta hurrengo hilabetean ja martxoaren 31an 13 egingo ditu. 13, zoragarri. Eta zer du, Nagore, zer du Enaitzek? Enaitzek garun paralisia du. Enaiz jaio zen haurdunaldiko 29. astean, preklampsia baten ondorioz, bilek hilzorian egon ginen, eta, bueno, ni hortik 10 egunetara ja alta eman ziaten eri, bino Enaitz egon duzen 2 hilabete ingresaturik. Lehen biziko egon duzen inkubagailuan, hilabete pasatxo, eta gero neonatotako zehazketan, eta ja behin pisua eta hartu zuenin, ja itxera bidali ziguten, etortzen zenaren esperoan, ikustekoa zegoela dena. Ordunaldi gogorra eta hasiera gogorra izan zen beraz. Agiz gogorra. Iruditzen bazaizu, eseriko gara, hartuko ditugu gure aulkiak eta itzengo dugu lasai-lasai. Bai, eskerrik asko etortzeagatik bide. Ez dakit ez ote diogun siesta garaia edo iztorratu Enaitzi, goxo-goxo zegoen eta gustora aldago Enaitz, Nagore. Nola ikusten duzu? Bai. Aspertua, baina bueno. Aldaketa asko, ezta? Aldaketa eta, bai. Bueno, badakizu, edozein momentutan beharko balitz hemen ditugula Eneko eta Jare, Aita eta Inigo eta Jare barkatu, Aita eta Arreba, hementxe kanpora ateratzeko. Hori da, zoragarri. Bueno, Nagore, esan diguzu garun paralizia duela. Nola hasi zen dena? Haurdunaldi gogorra izan zen utela, ezta? Bueno, hasieran dena normal joan zen, hasieran bai egia da tensioa pixka bat altu nuela, baina zioten garrantzia handirik eman, eta gero bai 29. astean hor ja zitua egon nintzen, aurpegia gehien bat. Eta errebizioa nuen justu orduan, joan nintzen ama ginean gana, eta zuzenean Donostera bidali zian. Han probak egiten hasi ziaten eta hor hasi zen historia. Hor mediku batetikan, 10 mediku inguru izatera inguruan, eta proba bat bertzean atzetik, eta hor hartu ziren hori da. Larri geundela bilek. Oxigeno falta zen arazoa? Bai, preklampsia baten ondorioz. Preklampsia da proteinak pixan hasten diren momentuan hor arrisku omen da. Eta hor disparatzen da tentsioa, eta ja semiak ez du oxigenorik jasotzen, eta hortik heldu zen dena, bai. Eta geroztik dago aulkian, geroztik ez du hitz egiten? Hori da. Berez, Enaitz, lehenbiziko jaiotzeko momentuan egiten dioten azterketa horretean, batetik 10 0 bat edo bat ateri zuen. Osea, ez zuen arnasten, ez zuen deus egite, illa zegoen. Eta reanimatu behar izan zuten, eta hortikan zuzenean uzira pasatu zuten. Eta horria egunen arabera, ikusi beharra zen, nola joaten zen. Bazidurien ongi joaten zela, baina hortik egun batzutara, medikuak etorri zitzaizkean hori erranez berriak bazirela. Ni kontenpatu nintzen, berriak zirelako eta errantzian berriak, baina ez onak, txarrak dire. Hasi ziren janaria edo mililitro txiki osatanta batzuk ematen aber nola toleratzen zuen ikusteko, eta hartu ziren bere ertzeak ez zeudela pres. Infekzio bat egin zitzaion, atzeraka berriz, eta bueltastera. Eta hori, bat abertzean atzetik, 2 hilabete egon duzenan inkubagailuan eta neonatoseko zehazketan, eta, bueno, ateri ginen. Medikuek errantziguten izan duzen, bueno, ikusi beharra zela, abertze ondorio horren txikia zela, ez zela ikusten guainik ze Eta hortik hilabetze batzutara, oartu ginen, edozein umeek egiten duten gauza honitz ez zitula egiten. Gauza honitz edo gehiengoa ez zula egiten. Enaitz haserrez egon, erabat demora uzin negarrez,
eta hartu ginen ez zegoela ongi. Gure pediatrak aipatu zigun berak ez zula ongi ikusten eta neurologoan gana eraman bat zigula eta neurologoak baieztatu zigun guk nahi ez genuen notizia, garun paralisia zuela. Gaur egun zertan eragiten dio eguneroko bizitzan garun paralisiak? Nahitzeri gelditu zaizkion ondorioak izan du da ikusten duzuen bezala motorikoa, kognitiboa ez dakigu, berak azkenin komunikatzen gara, baina gure moduan. Eta ikusmen arloan ere gelditu zaio, badu erraten dena, gazteleraz erraten den bezala zeguera kortikal bat da. Azkenean, duna da, begiak ditu perfecto, baina garunetik begiraino joaten den funtzio hori, hor afektazio bat du, eta ez dakigu zenbateraino ikusten duen. Zerbait ikusten dula badakigu, baina ez dakigu zenbat. Eta nola dirazten ditu bere beharrak edo bere sentimenduak, nola moldatzen zarete? Oartu zarete ez. Gustoraz gaudenen, haserregaren protesta egiten dugu, alai gaudenen irrifarre egiten dugu edo iukasten gara, eta hori dagu berekin komunikatzen saiatzen gara adibidez galderakin. Baiezko eta ezezkoa, más o menos badakigu nolakoa den. Zerbait galdetzen badiozu, bino asmatu behar duzu galderakin. Ez baduzu galderakin asmatzen, ez duzu azkenean galdetzen badiozu gauza bat. Berriz, bertze bat, eta 10 galdera eta ez dakizu noraino jarraten zu, orduan ze kristo da zu nahi duzuna. Horri izaten da gure frustrazio handina, baina bueno, behin badakigu zer den gustatzen zaiona eta zer ez zaion gustatzen. Gustatzen omen zaio musika? Pila bat. Musika entzutea. Hori txikitatik, bere bizitzako lehenbiziko 3 urtetan, Iruñera joaten ginen errehabilitazioa astean 3 aldiz. Eta hor musika jartzen genion, pirritxe eta porros, bueno... Ze musika gustatzen zaio? Pues pirritxe eta porrotx pila bat, katalanezko abestiak ere gustatzen zaizkio pila bat, bizipozako bideoklipeko abesti pila bat. Ze ondo, musika orain eskerrik asko tirapuk girotuko digu pixko bat arratsaldean hitzekin hobeto pasatzeko. Liburu bat idatzi duzu hortxe daukazu, hartu eskutan, ametsak kontrako bidea hartzen duenean. Hartu zuenean, bai. Ze kontatu diguzu liburu? Izenburuak nik uste ja ez, gehien harraten duela. Hori da, beti banuen nire barrenin arantza bat, beti ez, historia hau kontatzeko ilusioa edo beharra banuela. Eta egun batean, orain dela ez da urte bat pasatu ere, lagun batzuekin nengoela eta arrantziatena. Gore, egizu, bertzenaz bizi guzirako damutuko zara. Eta hasi nintzen, hasi, eta tita batean egin nun. Bai, egia da ni idazten gustora ibiltzen naizela, ez? Azkenean ahoz bino hobeki espresatzen naiz idazten. Eta balio izan dizu zuri ere pixkatxo bat barruak askatzeko? Bai, eta oroitzapen haunitz, eta bai. Eta, hombre, idazten nintza, ura ez dut idatzi eta berriz atzeraka, eta bai. Bino, bueno, a ber, ez dakit egiarran erantzun handia izan du, espero nuena, bino agitzez handigua, bai. Eta nagore, Enaitzek badu bide lagun zoragarri bat bidean, bere arreba, Jare. Mentxe dago gainera horratzean, orain ez du ikusten baino, hortxe dago, gaur ere lagundu dio, telebistaraino. Bai, egia izan du da, Enaitzen bide laguna guria dena, badun adinerako egian agitzeldua da, tokatu zaionangatik, baina bueno, hori da bilek elkar ulertzen dute agitzongi. Bai egia da, lehenbiziko jaiozenean 6 urteko diferentzia dute, eta jaiozenean Jare eta itxera ekarri genunean Enaitzeri ez zion grazia handirik egin. Hori gertatzen da askotan, Itxe guztietan nik uste, ez? Bai. Ba, gurian ere, bai, egiarran lehenbiziko egunetan grazia egiten zela, bere negarra eta ze jostailu ekarri duten gure itxera. Baina ja ikusi zunen jostailu horrek ja egun gehiagira ematen zitula gure itxean, ez zion grazia handirik egin. Eta hor bai izan duzula urte bat pasatxo garai nahiko txarra izan duzuen. Jelo eskor egon duzen, baina bueno, hori ere pasatu genuen, zanai garreba guztien arteko kontua. Enaitzek terapia behar izaten du, egunero, okerrezpa gaude, baina orain ez du Iruñera joan behar, Bortzirietan jasotzen du. Hor lanketa handi bat egin duzuelako. Egiarran gu beran bizita mugan gaude ez, azkenen Gipuzkoa dugu onduan, Erlitzeak aukeran ematen digute edo Donostira edo Iruñera. Gu hurbiltasunengatik gehiengoa joaten gara Donostira. Baina Arreta Goiztiarran afera hori dena Iruñera bidaltzen digute. Orduan, Iruña gelditzen zaigu ordu bat ala orden aldera, más o menos. Eta terapia guztiak eta dena Iruñera joan barri izaten ginen fisioterapia. Lehenbiziko 3 urtetan, astean 3 aldiz, Iruñera joaten ginen berekin. Eta hori, eta gero beharren arabera, azkenin elkartu ginen famili batzuk, behar antzekoak genitunak, edo desgaitasuna, edo behar bereziak zituzten seme-alabekin, eta hartu ginen hori da, zonaldean falta genituen osasun arloko gai horiek.
Orduan erabaki genuen elkarte bat sortzea eta saiatzea benpin faltan genitun terapia guzti horiek zonaldean izatea. Bortzirietako guztiok taldea izena du elkarteak. Bai. Eta denek ez dute garun paralisia, ez da? Hor behar desberdinak daude. Hori da hor dugun arazo, ez da hiri batean bezala ez, elkarte bat antolatzen dugula, dena garun paralisia dutena, edo sindrome Down dutenak, edo ez, azkenin hemen Bortzirietan gertatzen dena hori da. Garun paralisia dutena bi edori dire, Down sindromea dutena bertzebi, autismoa ere bai pare bat, gero dugu sindrome intestino korto ere deitzen zaiona, el síndrome X fragil, ditugu denetik pixka, orduan agiz zaila da denentzako gauz bat egitea. Baina pauso batzuk eman dituzue, zer da benetan lortu duzuena? Ze terapia edo tratamentu egiten dira gaur egun Bortzirietan Iruñara joan behar izan gabe? Momentu honetan duguna da neurorehabilitazio programa dugu eta horren barrenean daude hidroterapia, fisioterapia eta psikologia. Bai egia lehen urtean bukaeran lortu genula logopedia eta neuropsikologia ere bai sartzea. Txakurrekin terapia ere dugu, hilabetean behin Altsasuko enpresa bat, biak bat elkartea Bizipozadan barrenean dagoen ere bai etorri zen, etortzen dire hilabetean behin, hauekin terapia egitera, eta gero ere bai badugu berexia dena, anaia arrebentzako terapia bat edo programa, tailer bat duguna da. Egia erran behar da, ohartu ginela, ez, azkenean anaia arreba hauek ere hor daudela, itzalpean daude, garrantzi gehiena hauei ematen zaie. Eta beraiek ere beraien beharra dituzte. Haunitz gainera, pentsatzen ditugunak bino gehiago. Eta hori da, guatzeko beraiek ere, beraien ezin egona eta beraien kezkak ere azaltzeko, erran genuen tailer bat antolatu behar dugu, eta bertze, eta hilabetean behin, psikologa baten laguntzarekin, elkartzen dire anaia arreba batzuk, eta beraien artean kontu kontaria itzen dire. Hermanos txikis izena du, ezta? Proiektuak. Eta berez, aipatu dituzun zerbitzu horiek pribatuak dira, baina zuek diru laguntza publikoak jasotzen dituzuen Nafarroako gobernuari esker, horrela finantziatzen zarete batetik. Hori da. Egiten ditugun terapia guztiak pribatuak dire, bai ibiltzen gara hori da, elkarte guztiak bezala, hemenka hori diru laguntzak eskatzen. Nafarroko gobernuan eskatzen dugu, berako udalak ere ematen digu, lakaixak ere ematen digu, Bortziretako mankomunitateak ere ematen digu, horri biltzen gara posible denean ez, alik eta zeren guartu behar gara ere bai terapia guzti hauek edo zein ikastaro, baina agitzez garestikoa direla. Jendia ez da guartzen, baina agiz garestiak dire. Baina ez da nahikoa izaten ez da, zuek behar duzuen guztia finantzatzeko eta egite dituzue tombolak, kontzertuak, aldu zuen guztia. Hori da, urtero saiatzen gara ekitaldi bat edo egintzan bat du egitea. Oain dela urte batzuk, Txamukos mariatxiak antolatu zuten kontzertu bat gure alde, izan duzela, jende pila hurbildu zen. Oain dela bi urte justo konfinamendu garaian tombola solidario bat antolatu genuen, Bortziretako zerbitzu guztien laguntzekin hori, arrakasta handia izan duzuen, 100 sari izan duzirela. Eta horri biltzen gara, urtero konturen bat, eta orain ekainerako hor zerbait prestatzen ari dire berako kirol elkarte bat Euskal Herri mailako futbol talde batzukin, txapelketaren bat, edo Genaro eta Unai Zelaieta, Errealeko jokalari horiak zirenak, horien omenean egin behar dute txapelketat guztiok elkartean alde. Eta zeintzu dira une honetan edo zein da Bortzirietan guztiok elkartearen erronka nagusia uneotan, lehentasuna? Berez elkartu ginean helburu bakarra zen hori da ez, azkenin hiritara maiz joan berriz izateko zonaldean, azkenin olako kasuak ditugunak, gu adibidez bai Madrilen, Barcelonan, Gasteizen hilabete osoak ere gondu izan doa terapiak egiten, eta horren bertze bidaiatu beharriz izateko zonaldean alik eta gauza gehien izan alizatea ez. Inklusioaren alde ere lan egiten dugu, alik eta gehien tokatzen zaiguna. Dira, Amaia Agirrerekin hitz egingo dugu orain, horre beste aldean dugulako Amaia Agirre, arratsaldeon, ze garrantzitsua dene, hain beharrezkoak ditugun, behar horiek, albezain gertu izatea, bereziki, behar dituzten horiek, berezitasuna dituztenean, edo beharra dituztenean, ez da? Bai, ze esanik ez, eta aipatu duen agorek ez ezinbestekoa da hortarako baliabideak jartzea eskura, bai distantziari dagokionez eta baita ekonomikoki. Enaitze semeak zer adierazin nahi duen ulertzea ez, erronka bat dela aipatu du,
eta komunikazioa ezinbestekoa da, trukatze bat dalako azken batean, eta konpartitzeak ez aberasten gaituelako. Eta Nagorek, Idoia Apeztegiarekin batera, eskenitako elkarrizketa batean entzunien gizarteak edo beste gurasoek behar bezala ulertzea ez dela erreza, ez? Orduan, konpartitzen duten egoera bai, baina ulertu zenbateraino, ez? Norberak bere larruan bizi arte, askotan ez duela ez ulertzen. Empatizatu bai, baina egunerokoa zein neketsua den ohartaraztea eta ikustaraztea uste dut dela denon artean, guztion artean lortu beharko genukeena. Eta Nagorek idatzitako liburuak, ez, ametsak kontrako bidea hartu zuenean, esiak eta esiak, ez, gainditu ordez eta bidea kontra etorri ordez, amets egiten jarraitzeko eskubideak eskaintzea uste dela helburu nagusia, esiak gainditzea, etxiak gaina hartu aurretik, ez. Ta taldean, noski, ezinbesteko ala terapia egitea, baina baita fisioterapia eta hidroterapia bezalakoak, eta urak bere bidea egiten duen bezala, iruditzen zaite instituzioek ere egin beharko luketela beraien egin beharrekoa eta beraien bidea. Behar bereziak dituzten ume hauen bizitza, ez dakit itxaso barea izan dadin, baina behintzat ez dadin izan egunero aldiro gainetik pasatzen zaien olatu handi bat. Amaia Agirre, eskerrik asko. Nagore, Bizipoza elkartearen parte zarete, zuek ere, laguntzen dizue, zuen proiektua ikustarazten. Bai, egiarran azkenean Bizipoza elkartean sartu ginen, hartu ginen gure modu berean zeuden elkarte honi zeudela, elkar lanean ibiltzen gara eta azkenen denaik helburu berdina dugula, ez denontzako mundu bat lortu nahi dugula. Orduan denak bide berdinetik joantan ikuste indar gehiago dugula. Gaur guztiontzat izeneko abestia aurkeztu behar dugu, gustatu zaizu? Pila bat. Bai, enaitzi gustatu zaio? Enaitzi eta familia osoari, jarek ere memoriz badakila abestia. Tira, goazen pixkanaka guztiontzat abestia ezagutzera hainbat artistak hartu dute parte, tartean ahotsa jarri dute Petik eta Estitxu Pinatxok, eta gurekin da Estitxu Pinatxok. Kaixo, Estitxu. Apa, arratsaldeo, ongi etorri Estitxu. Estitxu, zu beratarra zara, eta ezagutuko zenuen elkartea? Bai, elkartea bai, eta Nagoretan aitz ere bai. Bai. Auzokoa gara, eta dugu betidanik. Familia desente egongo direla horri inguruan implikatuta, eta ezagunak izango zarete asko, ezta? Bai, azkenean Bortziriak zonalde txikia da, bera ere herri txikia da, eta iruditzen zait, berak lehen aipatu du urtero eta egiten dutela ekintzaren bat edo beraien guztiok elkartearentzat, eta horrek ere ikusgarritasuna ematen die, eta orduan nik uste dut ari direla, eta bai, nik erranen nuke Bortziritan denok izautzen dugula. Estitxu, zu irakaslea zara gainera, bai. Eta horrelako elkarteak beharrezkoak izango dira inklusiorako, aurrentzate behar den guzti hori emateko, ez da? Bai, jakina baietz. Iruditzen zait, jendarte hontan pertsonak ezkarela denak estandar batian sartzen, ez? Eta baditugu behar agitz ezberdinak edo ditugun, ez? Pertsonak, eta uste dut denok dugula eskubidea, kasu hontan behar ditugun beharrak asetzeko, terapiak asetzeko edo, eta horrek, eta holako elkarteek bultzatzen dutela ez holako elkartasun bat eta inklusiorako bidea ez. Bizipozarekin grabatutako abestia berehala ikusiko dugu eta gozatu ahal izango dugu. Zuk proposamena jaso zenuenean? Polita. Bai. Polita, bai. Sentitu zenuen? Xabi Zabalak egin du musika, eta lehenagotikan ere berekin lan egindakua naiz, beti izugarri gustora, bere proposamenak beti eskuzabalik hartzen ditut, eta ondotikan ailetu zen sustraiko linak idatzitako bersuak, eta iruditzen zait, pixkoat lehen aipatzen nun hori ez, jendartean badaudela behar bereziak ditugun, bakoitzak ditugula gure beharrak ez, eta iruditzen zait, agitzongi islatu dula abestian, hitzetan agitzongi islatu dula
Bueno, eta gainera ikuspuntu baikor batetik, ez? Kanta baikorra da, mezu baikorra du, indartsua da, alaia da, eta iruditzen zait aldarrikatzailea ere badela, ez? Bueno, guztiontzat abestiaren abeslarietako bat hemen daukagu, agurtuko dugu letragilea. Hortxe daukagu. Sustrai Kolina, letragilea, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Sustrai, zuk ezagutzen zenuen Bortzirietan Guztiok elkartea? Kantua egiten hasi aurretik? Bueno, ez dut gezurrik esango. Ez nuen ezagutzen, eta hori ni Urruñakoa naizela, eta Urruña eta bera artean ibardin besterik ez dagoela, Horrek asko esan nahi du gure munduaz, nik uste dut. Azkenean, gauza horiek norberari edo norbere gertuan tokatzen ez direnean, iruditzen zait, ikusezin bihurtzen zaizkigula edo bihurtzen ditugula, ez? Errealidade batzuei guk ere uko egiten diegulako eta gu ere gure zilborrari eta gure eguneroko problemei begira bizi garelako. Sustrai, zuke proposamena jaso zenuenean esan duzu elkartea etzenuela ezagutzen, baina letrak idatzi aurretik Nagorerekin hitz egin zenuen luz eta zabal, esango nuke. Ze mezu jaso zenuen? Nik izan nuen impresioa izan zen etengabeko esi lasterketa batean zebiltzala, ez? Eta esi bat gainditu orduko beste bat jartzen zietela edo geniela, ez? Gizarte bezala eta haien terapiak eta haien bizitza goxatzen ibili beharrean, etengabe zebiltzala salto eta salto egiten, ez? Edo nola salto egin pentsatzen, ez? Eta horregatik, erabaki nuen enfoke baikor hori eta kantak ere hori eskatzen zidan eta iruditzen zitzaidan hori enfokatzeko modu egokia zela. Bueno, denak hemen gaudela zuzenean oraintxe guk uste badela garaia kantua entzuteko eta ikusteko, ezta? Ikusiko dugu, hementxe Bortzirietan Guztiok elkartearekin elkarlanean guztiontzat izeneko kantua, Xabi Zabalaren musika, Petxi, Estitxu Pinatxo, Sustrai Kolina, sekulako elkarlana, guztiontzat. Begiak zeruraso itxutzen badira eman bira. Desira beldurra jaten ari. Bai, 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 sentituta bai, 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 askatuta bai, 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 aldatu da bai. Ederra, Nagore, ze indarra duen abestiak. Ze alaitasuna. Bai. Gustatu zaizu? Gustatu zaizu? Ila bat. Ikusi zaitugu abesten gainera. Ja, eske hori da kotxean atope batzen dugu eta... Bai, ez da. Motivazio era egiten du, ez da? Bai, ematen du. Estitxu zu? Neri izugarri gustatu zait emaitza. Bai, musikalki, gainera iruditzen zait, badula ikuspuntu juvenila edo ez, agitz aurrentzako eta aurrei begira gina bada, musikalki nik uste dut hor Xabik ere asmatu dula, formulakin asmatu dula. Eta Petxik eta zuk ere elkarrekin abesten duzuenean ohitura pixkatxo bat baduzu, eta izugarrizko indarra transmititzen duzu. Bai, haunitzetan kantatu izan dugu elkarrekin, eta nik uste dut gure ahotsak ere ongien pastatzen dutela, eta ahotsak ere indartsuak ditugu, eta igual horrek ere eman dio abestiari. Eta Sustrai, zure hitzak musikatuak eta Estitxu eta Petxiren ahotsean ikusi eta entzun dituzunean, ze sentitu duzu? Hore bat, ez? Lehenengo norbere hitzak olako abeslari handiek kantatze dituztenean,
norberari alako poz bat sortzen dio, eta kasu hontan zeren aldeko kanta bat den ikusita, are gehiago ez, proiektu horren parte izanaz, egia esan poz handi bat sentitu dut. Sustrai, ala ere zuk diozu, zuk idatzitako letra hauek edo abesti honen hitz hauek, Bortziretako guztiok elkartetik haratago doala, zer esan nahi duzu? Esan nahi dut, kantua kontestu batean sortua da, eta guztiok barkatu elkartearen errealitatetik sortua da, baina hori zuk dakizu, guk dakigu, baina uste dut horren berri ez daukan norbaitek kantua entzungo balu, kantuan topatuko lituzkela amu batzuk bere bizitzari aplikatzeko modukoak, ez? Eta azkenean uste dut deno gabiltzala gure bizitzetan erori eta zutitu, eta berriz erori eta berriz zutitu, ez? Eta gure mugak gainditu nahian, eta elkarren laguntzaren beharrean, eta uste dut hortik ere badoala, ez? Ez dela zentzortan kantu itxi bat, ez dakit, irekidura bat baduela, eta bai abiatzen dela guztiok elkartearen errealitatetik, baina uste dut edozein personaren bizitzetara egokitu daiteken letra bat dela, ez? Edo kantu bat. Ez ditu, zure ahotsa horrelako kantu proiektu bati eskaini ahal izatea, ikusgarritasuna emateko, handi izango da, ez da artista batentzat? Bai, eta pixkoat sustraiek erraten dunakin bat, ez? Beti da, lehen aipatu du baita ere, ez? Haunitzetan hurbil tokatzen zaigun arte, igual eskarela jabetzen edo eskarela guartzen olako errealitateak ere existitzen direla, eta bai dela, igual nire alea jartzeko modua, ez? Hau da, dakidana egiten, eta hau eskaintzen aldut, eta horrek laguntzen albadu, eta bai, bada. Niretzako zoragarria da. Gainera gertukoak izan da, are politagoa. Bai, hala da. Nagore, enaitz ongi dago? Lasai ikusten dugu. Bai, erdilo dago, imaginatu zen lasai dago. Gustora dago. Amaia Agirreren gana joango gora berriz ere. Amaia, sustraien hitz batzuk idatzik irakurriko ditut, zuk niri nik zuri, eman eskua elkarri bidean, airean mugarik ez jarri, elkartasun kanta polita da. Bai, elkartasun kanta politia, eta aipatu duten bezala, ez dauka, ez dakit, indarra, dauka energia, eta hor badago, ez, kolpe monosilabiko momentu bat, ez, bai, ez, niri horrek, hori, sekulako bizipoza eta aurrera egiteko desira pizten dit pertsonalki. Eta aipatzen ari zineten bezala, ez, petita estitxu, lehengusuak izateaz gain badirudi jeneetan dakarkitela, ez, abeslari sena eta indar hori, eta olatu horrek eramaten zaituela ez kantuan berarekin. Eta sustraiko lehenari buruz esan, niretzat bertsoari eta letra jartzaile oso ona da, beste letra batzuetan erakutsi duen bezala, hitzekin jolas egiten artista dalako. Eta esango nuke, beharroa da, enaitzek ez, jaiotzean aipatu den bezala, oxigeno falta izan zuela, eta hitz egiteko ezintasuna duela, baina sustraien hitzek arnasa emango dietela bizipenei eta bereziki elkarteari eta familiari. Eta bideoklipean agertzen diren zintzarriak astindu, ez, berako mendietatik behera hemen gaude, oiu egin eta jo aldunen moduan jo ateak eta aldun du. Mundua guztiontzat eraikitzen ez bada guztia ontzat ezin delako hartu eta bazue esan elkartu, elkar hartu, eskatu eta mugak askatu. Animo eta besarka da bana. Eskerrik asko, Amaia Agirre, mila esker ongi bukatu astea. Sustrai, zuri ere eskerrik asko gurekin bat egitearren eta izango gara berriz ere laster. Mila esker zuei. Mila esker. Enaitz, Nagore eta Estitxu, eskerrik asko bisitagatik. Ongi egon gara eta hurrengo batean berriz ere eskerrik izango gara. Mila esker.